eta mila esker gaur bertaratzagatik. Prentsaurreko honen helburua atzo ekainako eta 6 burututako osoko bilkuran PNVk eta PSOek hartutako erabakien berri ematea eta hauen aurrean EH Bilduk duen iritzia plazaratzea da. Atzo, PNV tandenaren lehen pausoak ikusteko aukera izan genuen. Egin duten akordio berriarekin berriro ere gehiengo oso kaltegarri bat osatu dute. Atzo, korporaziokideen soldatak eztabaidatzerako orduan tope legalak aplikatu zituzten beraien buruari, soldata jartzeko orduan. Eta udal gobernua osatzen duten 9 zinegotzietatik 8 liberatu dituzte. Ez ordea oposizioaren liberatuari. Honi, milaka euro bajuagokoa liberatu dituzte. Ezarri dizkiote, bakar. Gainera, EH Bilduren ustez, oposizioak erabaki behar du bere liberazioa nola zatitu eta zenbat pertsonen artean banatzea. Eta horretarako emendakin bat aurkeztu genuen. Hau ere, atzera bota zuten gehiengo osoaz baliatuz. Beste erabaki kezkagarri bat batzorde informatiboei buruzkoa izan zen. Legeak ahalbidetzen duen moduan, uste dugu batzorde hauek irekiak izan behar dutela. Herritarrek bertan egoteko aukera izan behar dutela, eta erabateko transparentziarekin jokatu behar dugula udalaren gestioan. Honen aurrean ere, PNV-PSOE bikoak bizkarra eman zion herritarren parte hartzeari, eta batzordeen atea itxi zuen udalaren hermetismoa mantenduz. Hau guztiaren aurrean, ez dugu uste udal gobernuak ondo hasi duenik legealdia. Oposizioa eta herritarren parte hartzea albo batera utzi ditu eta gehiengo osoarekin hauek gainetik pasatzen hasi da. Aurreko 4 urteetan eskua zabaldu izan du EH Bildu. Elkarlanera eta legealdi honetan ere horrela izango dugu. Eskua zabalik, herritarrei entzunez eta azkoitiar guztiak kontutan hartzen. Espero dugu Javier Zubizarretaren gobernuak hartu duen bide honekin ez jarraitzea. Eta herritarren ordezkari garen talde guztiekin elkarlanerako marko komunak martxan jartzea. Eskerrik asko.